verdad es que es un sueño perseguido por mi padre desde hacía años. Este proyecto, lo que hoy en día es el museo, comenzó el año 1982, o sea que era desde hacía tiempo. Vino preparando este lugar porque de alguna manera él quiso tener su obra en contacto con su tierra, con su lugar. Hernanin, Zabalaga izeneko lursailean, Euskal Herriak eman duen artista esanguratsuenetariko baten obra gordetzen da, naturarekin harreman etengabekoan. Eduardo Chillidaren lana da, toki liluragarri eta paregabean jasoa. Hemen lanek dimentsio eta sentsazio aldakorrak uzten dituzte ikuslearengan, norberaren sentipenetatik at, beste faktore batek ere etengabe baldintzatzen baitu Eduardo Chillidaren obra. Chillida Leku Eduardo Chillidaren amets gauzatu bat izateaz gain, Euskal Herriak duen kultur eskaintza nagusienetariko bat da. Ibilbide erraz eta atsegina proposatzen du museoak. Aire zabalean dauden eskultura ikaragarrien eta Zabalaga baserriaren barruan dauden Chillidaren barne lana islatzen duten eskulturen arteko elkarrizketan parte hartzeko aukera eskainiz. La naturaleza era la gran maestra de Aita. La naturaleza, los árboles, la hierba, todos los seres vivos. La naturaleza es muy cambiante, claro, es algo que a él decía es imposible hacer algo tan perfecto como lo es en la naturaleza. Entonces, esta relación con la naturaleza para él era francamente importante y también era muy importante a la hora de pensarlo como un lugar donde la gente pudiese disfrutar de su obra, el hecho de que cada momento es irrepetible. En la naturaleza no hay dos momentos iguales. Lo que estamos viviendo ahora, cómo estamos, la luz que tenemos, la sombra, el sonido del pájaro que acaba de sonar por ahí, todo eso es algo que lo estamos viviendo nosotros ahora, pero que nadie más lo va a volver a vivir ese momento. Ese momento es único. En un museo cerrado él veía que era más posible que pudieses como volver a tener la misma sensación de que ya has estado. Aquí cada día es diferente. Ideia zaharragoa izan arren, Chillida Lekuren egitasmoari 1984an hasi zitzaion forma ematen. Familiak Zabalagan lehen lursaila erosi zuenean. 80ko hamarkadako lehen urteak dira. Eduardo Chillida eta Pilar Belzunce senar-emazteek Hernaniko Zabalaga lursaila eta baserria bisitatu dituzte. Irteeran, batak bestea begiratu eta ondorio bera atera dute. Hori da buruan duten proiekturako toki egokiena. Cuando encontró primero este magnífico caserío de Zabalaga que tenemos aquí detrás, le pareció que este no era el sitio para un taller. Era un lugar, un caserío demasiado imponente para convertírselo en un taller. El taller se lo hizo en una esquina del jardín por ahí fuera. En cambio, esto lo empezó a trabajar de alguna manera con esa visión suya de hacer un lugar para sus obras. Una arquitectura, pero una arquitectura no para los hombres, sino más bien para las obras. Entonces empezó a darle vueltas a esa idea, a la vez fue preparando el jardín y las obras que iba colocando para completar su oxidación, iba viendo que estaban maravillosas aquí, que para qué las iba a mandar a ningún lado. Entonces fue un proceso más bien que fue surgiendo, no era la idea del museo, fue surgiendo poco a poco. En un principio no era exactamente eso, pero sí iba derivando hacia ahí. Y nosotros en casa todos veíamos desde luego que lo que estaba haciendo mi padre aquí no era un jardín para nosotros, era otra cosa, no era como la casa de veraneo o el no sé qué, no, no, era lo que estaba haciendo aquí, era un lugar para su obra. Zabalaga baserria, 16. mendean eraikitako baserri dotorea, eraberritu egin zuen Eduardo Chillidak, bere artelanetako bat bailitzan. Kanpoaldea mantenduz eta iraganari gorazarre eginaz, barrualdea erabat aldatu zuen eraikinarekin elkarrizketan sinpletasunaren ordena naturalari jarraituz. Zabalaga nortasun propioa duen eskultura da, kanpoaldearekiko duen harremanean elementu nagusi ere badelarik. Baserria berreraikitzeko gainera laguntzaile bikainak izan zituen Txillidak, Joaquin Montero arkitektoa eta Joaquin Goikoetxea, oraindik ere eta urte askoren ondoren Chillidalekuko lurrak arduraz zaintzen dituena. Eskultura bat bailitzan eta eraikinaren nortasunari eutsiz, erabateko askatasunean gauzatu zen proiektua. Eskultorearen eta eraikinaren arteko elkarrizketan oinarrituta, eraikinak berak eskatzen zuena ardatz hartuta. Eduardo entzun nuenean eraikinak ematen zizkigun gomendioei buruz hizketan pentsatu nuen bere adierazteko era poetikoaren ondorioz zela hura guztia. Baina denborak aurrera egin ahala ohartu nintzen etxeak berak gidatu gaituela. Baserria eraberrituta, barrukaldea antolatu behar. Nortasun artistikoa eman behar zitzaion barrualdeari, beti ere eraikinaren egitura lagun, eskulturen eta baserriaren arteko harremanean oinarrituta. Horretarako aspaldiko kolaboratzaile baten laguntza izan zuen Txillidak, Kosme de Barañano katedradunaren laguntza. Zabalagan era askotara sortzen dira piezen arteko, zein horien eta baserriaren arteko solasaldiak. Gainontzeko lanek ere ikuspuntuaren arabera, ikuspuntu desberdinak eskaintzen dituzten bezala. Está la obra completa, tenemos desde la primera obra que realizó, prácticamente hasta las últimas obras que realizó. Es un resumen de una trayectoria en la cual tanto estética como poéticamente se puede ver esa trayectoria. De alguna manera una persona yo creo que puede hacerse a la idea de lo que supuso, cómo durante los años persiguió una idea, una forma de trabajar. Claro, hay que pensar también que en su caso la escultura es una forma de comunicación, una forma de comunicar con los demás. Entonces tiene un discurso que empieza con las primeras obras, va surgiendo pequeñas variaciones, pero va manteniendo una línea. Yo creo que eso es uno de los aspectos muy resaltables en su obra, el que tiene una línea de comunicación, una forma reconocible. Cuando alguien ve una obra de mi padre, claramente sabe que es de mi padre, independientemente de que sea del año 50, del 60, del 70 o del 80 o del 90. No le gustaba saber lo que iba a hacer. Nunca preparó una obra ni un boceto de algo exacto de lo que iba a hacer, sino que más bien las ideas, los proyectos, él los denominaba aromas. Aromas en un sentido poético de que eran una idea vaga de lo que iba a hacer, pero iba a ser el momento del trabajo, el momento que estaba delante del yunque trabajando o en una fábrica con las grandes máquinas, ese momento iba a suceder algo que todavía no sabías lo que iba a pasar hasta que pasaba. Y luego tenías que continuar a base, solía decir él muchas veces que a base de sucesivos fallos se podía llegar a hacer algo bien, no todo tenía que estar exactamente previsto. Entonces esa forma de trabajar es la que ha hecho que no hiciese obras múltiples, ni las repitiese. Podía trabajar la misma idea muchas veces, muchas series de obras del museo tienen el mismo título y después un número romano que es diferente. ¿Por qué? Porque es la misma idea trabajada otra vez. Y trabajada otra vez sale otra obra, no vuelve a salir la misma obra. Tiene el aroma común con la otra obra, pero en cambio es una obra diferente. Al cambiar la escala, cambian las relaciones entre los materiales, entre el trabajo, todo va surgiendo y todo va yendo como por ese camino que recorre. Él solía decir que su trabajo era más que una línea en evolución continua, era una línea, él lo solía definir como una espiral que iba subiendo. Volvía a pasar por los mismos sitios, las mismas ideas volvían a estar en su mente, pero a una altura diferente. Todo lo que un hombre va cogiendo como experiencia, va viviendo, va leyendo, va aprendiendo, todo eso son experiencias que vuelven otra vez por caminos donde igual has estado, pero estás ya en otro momento. Y son entonces obras diferentes cada una. Eduardo Txillidak espazioarekin eta denborarekin izan duen harremanak erabat baldintzatu du bere lana eta jarduna. Ideia eta hausnarketa berberak eta berriak egin zituen etengabe bere bizitzan zehar. Hausnarketa horiek idatzi ere egiten zituen eta kasu askotan ezinbestekoak dira bere barne prozesua eta poetika ulertu ahal izateko. Idatziz egindako hausnarketa horietako baten, Johann Sebastian Bach du hizpide. Denboraren eta espazioaren arteko erlazio hori ulertzeko, ezinbesteko figura izan zen eskultore maisuarentzat. Él definía el espacio, de alguna manera, para definir el espacio hay que limitarlo, hay que ponerle unos límites que definan un espacio en sí. Pero esos límites que definen el espacio son, como todos los límites, no tienen forma. Él cuando pensaba, por ejemplo, cuando hablamos de la geometría, mi padre ponía en duda todo lo que te decían que era así, porque le gustaba dudar, preguntarse, investigar las cosas. Claro, la geometría, según Euclides, está basada en una idea maravillosa, que es la idea maravillosa de que el punto es un lugar sin dimensión. Y a través de eso se ha basado toda la geometría. Claro, para mi padre como escultor, un lugar sin dimensión no podía existir. Si algo es un lugar, tiene que tener dimensión. El punto tenía que tener dimensión. Por lo tanto, su obra no es geométrica en ese sentido, porque no creía en esa geometría. A la vez que te digo de la geometría o del punto un lugar sin dimensión, en el tiempo sucede lo mismo. ¿Cuál es el protagonista del tiempo? El presente. ¿Y el presente qué es? Es un lugar sin dimensión, porque es donde el pasado y el futuro concluyen. Cuando ya has pensado en él, ya es pasado, y antes es futuro. Pero sin embargo, todo sucede en el presente y no tiene dimensión. Por lo tanto, esos pensamientos le llevaban a trabajar escuchando el presente. Esa relación, como te comentaba, del espacio y el tiempo. Una cosa curiosa de eso es, por ejemplo, cuando fue a Aita, fue portero de la Real cuando tenía 19 años. Y fue portero de la Real y él siempre decía que él creía que los porteros de fútbol tenían unas condiciones especiales para lo que es la escultura, lo que él se ha dedicado posteriormente, sobre todo en esa relación espacio-temporal. Esa relación espacio-temporal que sucedía en el fútbol dentro del área, como decía él, en el diedro que formaba la portería con el área, ahí surgían una serie de relaciones que tenían que ver con el espacio y tenían que ver con el tiempo. Son hermanos el espacio y el tiempo. Claro, dentro de su obra hay un trasfondo filosófico, poético, y ese trasfondo filosófico poético de la obra nos lleva mucho a esas relaciones espaciotemporales. Naturarekiko gurtzaz eta denbora espazio erlazioaz zuen harremanaz gain, bada maisuaren lanean nabarmendu daitekeen beste elementu bat. Burdina. Inguruan aurkitzen zituen materialak erabili izan zituen beti Txillidak. Hasiera baten egurra, igeltsua edota buztina, baina burnia da Txillidaren lana eta bizitza baldintzatuko dituen materiala. El hierro fue el principio de todo. Casi, no el principio, porque él empezó a trabajar en París, estuvo 3 años trabajando en París cuando dejó de estudiar arquitectura y estuvo del año 48 al 51 en París. Trabajó, hizo sus primeras esculturas, que dentro están algunas de ellas, pero esas obras él las consideraba de alguna manera de aprendizaje. Él todavía estaba formándose, pero claro, él no creía nunca, nunca creyó en que el arte te lo podían enseñar en una universidad. El arte lo tiene que aprender uno mismo y lo tiene que aprender a través de un acceso a la cultura, a diferentes culturas, a diferentes formas de ver, a filosofía, poesía, la música, todo tiene relación. Al final, todas las artes son formas de comunicar. Entonces, en esa formación, él se fue a París esos años porque aquí no había acceso a esa cultura. Estaba muy cerrado, es el País Vasco y España en ese momento estaba muy cerrado a la cultura exterior. De esa forma, en París visitaba la biblioteca de París, los museos, los teatros, todo, de forma que se fue formando y hizo esas primeras obras, pero era una etapa de formación. Y cuando volvió aquí el año 51, al acabar ya esa etapa de París, desde entonces siempre ha vivido y ha trabajado aquí. Y tuvo la gran suerte de que enfrente de su casa en Hernani estaba la herrería del pueblo. Y fue llegar a Hernani y empezar a ver que en esa herrería el hombre que estaba trabajando ahí, Manuel Illarramendi, estaba trabajando con un material que era muy nuestro, muy de aquí. Él hasta entonces no había conocido el hierro, ni había pensado en el hierro como un material. Y lo vio de alguna manera, también había sido pelotari, y él decía que lo vio como pelota para entrar al aire, o sea, lo vio claramente que era su material. ¿En qué sentido? En el que era un material que aquí se lleva trabajando desde hace 10 siglos, el hierro, que trabajaba de una forma artesanal, manual. Era un material que no había sido utilizado prácticamente en la escultura, simplemente Gargallo y poco más lo habían utilizado como material escultórico. Le pareció que era un material perfecto, muy unido a esa forma suya de ver lo que es uno. Uno tiene que poner en valor las cosas de su tierra, lo que tiene de especial, y para nosotros que hay más especial que el hierro en este país, pocas cosas. Y así fue como comenzó su relación con el hierro, y desde entonces la siguió siempre investigando, trabajando con el hierro, viendo formas de expresarse a través de ese material que para él fue uno de los materiales fundamentales en su vida. Siempre ha estado, ha trabajado otros, pero el hierro siempre ha estado con él. Chillidaren lanak ez dira eraikuntza soila, eskultore eta artista gehienekin gertatzen den moduan. Baina Chillidalekuk badu halako espiritu bat, non ikusleak arte abstraktuaren gaineko aurreiritziak baztertuko dituen eta obra horren atzean dagoen pentsamendua eta filosofia ulertuko dituen. Baina egia da askotan Chillidaren lanaren eta ikuslearen artean komunikazio bat sortuko bada edo ikusleak Chillidaren lanaren atzean dagoena ulertuko badu, ezinbestekoa dela zubi lanak egingo dituzten programak lantzea. Horretarako kultur eta heziketa arloen jardunak berebiziko garrantzia du. Heziketa arloa izango litzeke, museoak dituen edukien eta bisitarien arteko zubia, ez? Helburu nagusia izango da, Eduardo Chillidaren lana eta bizia ikuslearengana hurbiltzea, hori izango litzeke helburu nagusia. Horretarako, saiatzen gea parte hartze aktibo bat izatea edo bultzatzea ikuslearengan, ez? Ikusten dugu, ez dela izan behar besterik gabe etorri eta, giden aldetikan eduki guztia jaso, baizik eta beraien aldetikan ere parte hartze aktibo bat eskatzen diegu, horrela hobeto ulertuko dutelako lana, Eduardo Chillidaren lana. Museo batian, zeregina ez da bakarrik, eskultura gordetzea eta babestea, baizik eta ere erakustea. Orduan kultura arlo aldetikan, bideak, eskaintzen ditugu eskultura hobeto ikusteko, artea hobeto sentitzeko, eta, bideak, labirintoak batzutan, bide ziorra bestetan, orduan pixka bat, beste arte mota batzuekin, beste espresio batzuekin, eskultura adierazten diogu jendeari. Orduan, lotura horretan norberak hartzen du bere emozioak, bere sentimenduak, sentitu daitekena, errepikatzen baldin badet ere, ez da ulertzea, artea da sentitzea eta bizitzea. Orduan guk musikakin, antzerkiakin edo edozein arte motakin, ekintza batzuk egiten ditugu pixka bat, jendeari emateko, agian bere gustukoago diren arte motak, eta horren bitartez zubiak, eskaintzen dizkiegu, ondo sentitzeko Eduardo Chillidaren eskultura ondoan. Saiatzen gea, Ikusle bakoitzaren ezaugarri propioak aztertzen eta horren arabera lantzen ditugu programak edo bisitak edo edukiak edo, bueno, dena delakoak, ez? Beti ere ezaugarri propio horiek aztertuz, eh? Horregatik, programa bakoitza ezberdina izaten da kolektiboaren arabera. 10 urte bete dira museoak ateak publikoari zabaldu zizkionetik. 10. urteurren honek ohikoez gain ekarriko ditu bestelako egitasmoak ere. Izan ere, Chillidalekun zona handiko kultur zikloek ere izaten dute tokia. Aurten daukaguna da 10. urtebetetzea, beraz horrek energiak eskatzen dizkigu, baina modu ona da beste urte 10, 9, 10 urte hauetan egin duguna laburbiltzeko, alegia, edo elkartzeko. Orduan, bai, egingo dugu irailaren bukaeran egingo dugu festa handia, baina gonbidatuko ditugu urte hauetan gurekin egon direnak. Gainera museoak Eduardo Chillidaren poetika eta diskurtsoa ardatz dituen aldi bateko erakusketak ere antolatzen ditu. Museoan bertan eta museotik kanpo ere bai. Bai egiten ditugu erakusketak kanpoan, beste erakundeekin. Gure helburua horrela laburtzen, Chillidaren diskurtsoa ezagutzera eman, bere unibertsaltasunari buruz hitz egin da gure helburu orokorra. Egia esateko, jasotzen ditugu deiak edo proposamenak beste kanpoko erakundetatik. Eta orduan, normalean kanpoko erakundeak proposatzen digute erakusketa bat egin bere espazioan kanpoan eta guk erabakitzen dugu gai bat eta bilera bat egiten dugu, hitz egiten dugu proiektuari buruz, finkatzen dugu kontzeptu batzuk, linea lerro estetiko bat, eta ja jarraitzen dugu produkzioarekin. Lehenengo finkatzen dugu ideia eta gero garapena egiten dugu. Horiez guztiez gain, Chillidalekuk enpresen eskura ere ipintzen ditu espazioak erabilera anitzetarako. Hala nola, laneko bilerak, hitzaldiak, kultura eta enpresa alorreko ekitaldiak, lursail paregabea herritarraren eskura. Todos los artistas, de alguna manera hay que hacerse a la idea de que un artista cuando trabaja en una obra es cuando está inmerso en ella, cuando la está realizando. Aita solía decir que cuando una obra moría para él, cuando él la terminaba, moría para él y era cuando nacía para los demás. Y este museo es un proyecto exactamente igual suyo. Él estuvo 18 años creando el museo, haciéndolo, cambiando las cosas, moviendo, preparando, haciéndolo. Cuando ya lo terminó, a la vez se le estaba terminando la vida. El año 2000 fue cuando ya le diagnosticaron un Alzheimer y prácticamente ahí sí fue mi madre la que decidió que era el momento de inaugurar el museo, ya que él siempre creyó que el museo tenía sentido cuando él no estuviese. Si él hubiese seguido trabajando y hubiese seguido en este mundo, las cosas hubiesen seguido cambiando. No era el momento del museo. El momento del museo nació cuando él, de alguna manera, nos dejó. Artista polifazetikoa, hemengoa eta nazioartekoa izan zen Eduardo Chillida. Ez zituen inoiz bere sustraiak alboratu eta ez zuen inoiz gizon langilearen umiltasuna galdu. Bere lanak han hemenka aurki ditzakegu. Han eta hemen maitatu baigenuen. Bere heriotzak 2002ko abuztuan galera handia ekarri zion euskal kulturgintzari. Burniaren poetaren desagertzeak hutsune handia utzi zuen behin euskal kulturaren berpizkundea suposatu zuen mugimenduan. Baina betiko utziko zituen hemen bere obraren, espirituaren eta izan zenaren arrastoak.